Nik esango nuke kulturartekotasuna dela anitzak diren pertsonak elkarrekin bizitzea, baina ez bata bestearen alboan soilik. Hor egon behar dira harremanak, egon behar da jarrera positibo bat, baliok partekatu batzuk, esperientzia partekatu batzuk. Pentsatzen dugun guztia generoaren ikuspegitik berpentsatu behar dugula. Eta kulturartekotasuna ere bai. Kulturartekotasunaren ezaugarri bat da gaitasun analitikoa, ikuspegi kritikoa ez dugula baztertzen. Eta gai garela kulturek, gizartek dauzkaten alderdi positiboak eta hobegarriak detektatzeko, eztabaidatzeko. Orduan, biak uztartzea komeni da, derrigorrezkoa da. Bueno, alde batetik, nik uste dut lekua egin behar dela pertsona anitzentzat. Gonbidatzen dugunean pertsona bat, gai baten inguruan, pentsatzen dugunean, zeinekin lotzen dugun, kontuan hartu behar dugu pertsona horiek diren anitzak, edo dira beti autoktonoak, txuriak, klasertainekoak, gaituak. Eta pertsona anitzek ekarriko dituzte ikuspegi anitzak. Baina aldi berean uste dut, pertsona guztiok hitz egin dezakegula gai guztiez. Ez naizela bakarrik gai nire klasearekin, nire generoarekin, nire kolorearekin lotutako gauzetaz hitz egiteko. Nik uste dut, estatus kanpotik etorritako immigrazioarekin, azkeneko 15-18 urtetan gertatu dena, horrekin lotuta sortu dira kezkak hezkuntzan, ez? Dilema berriak, egoera berriak, agian ez hain berriak, baina forma berria dutenak, eta haietako batek lotura dauka generoarekin, ez da? Orain egoera batzuk sortzen dira eskoletan, eta irakasleak kezkatuta daude, desberdintasunarekin lotura dutelako, ez da, desberdinkeriarekin. Orduan, nire ustez, hor behar dugu hausnarketa, behar dugu formazioa irakasleok, eta gaitasun kritikoa ere bai, eta aldi berean behar dugu empatia ziurazki, eta ulertzeko gaitasuna familiekin, umeekin, elkarrizketa txintxoa izateko gaitasuna ere bai. Esango nuke kultura anitza badela, hemen ezaugarri kultural desberdinak dituzten pertsonak elkarren ondoan bizi direla, baina ez nago ziur kulturartekoa denik. Izan ere, badakigu, hiri honetan adibidez, aspaldidanik daudela eskola batzuk non bakarrik ikasle etorkinak dauden, eta beste eskola batzuk non bakarrik ikasle autoktonoak dauden. Eta hau badakigu duela denbora asko, urte asko, eta egoera gero eta okerrago. Nolabait, metatzen ari gara familia etorkinen seme-alabak eskola jakin batzuetan, eta ez da ikusten esku hartzerik egoera horri buelta emateko. Ezin dugu esan, hiri kultura arteko bat dugunik, hezkuntzan egoera hori ikusten dugun bitartean.